Arratsaldeko 4:07 gaur emango zaio hasiera binakako B serie txapelketako final laurdenetako ligaxkako laugarren jardunaldiari hasi aurretik gogora ezagun sailkapena nola dagoen, lider dira Dario eta Loza 3-3 irabazita, 2 punturekin 3 bikote urren ez urren, Murua Gabirondo, Amiano Eskiroz eta Peña Salaberri, puntu banarekin beste 3 bikote, Senar Ugartemendia, Salaberria Gaskue eta Zubizar eta Aranguren, eta punturik bildu gabe orain arte, Rekalde eta Bikuña dira. Beno, jardunaldia gaur hasiko da, arratsaldeko 7:00 Muskizen, eta igandean Maiabian amaituko da. Eta hain zuzen ere gaur hasiko den norgehiagokaren analisiarekin hasi behar dugu, izan ere Amianok eta Eskirozek Rekalde eta Bikuñaren aurka jokatuko dute. Puntu baten jabe dira Amiano eta Eskiroz, oraindik ere bakar bat ez dute bildu Rekaldek eta Bikuñak, eta horregatik Rekalde eta Bikuña hartuko ditute favorito. Beno, lehen partidan garaipenetik nahiko urrun, ez oso urrun geratu ziren Murua eta Gabirondoren aurka arrasaten, bigarren partidan apur bat itxuratu zuten markagailua Dario eta Lozaren aurka, 19 tanto eginda, eta aurrekoan berriro ere garaipenetik urrun 13 tantu besterik ez baitzituzten egin, beraz, nahiko irregular dabiltza, baina gaurko partida ona izan daiteke, garaipena lortu eta dinamika negatibo horretatik ies egiteko, 4-4 porrot edukitzea oso mingarria bailitzake Rekalde eta Bikuña bikotearentzat. Eta beno, Amiano eta Eskiroz berriz puntu baten jabe dira, aurrekoan Tolosan azkenerako estutu zituzten, baina ez zuten harrapatzea lortu Peña eta Salaberri. Eta beno, atzean teorian behintzat Bikuñak nagusitu beharko luke, ikusiko dugu ea pilota arrotzen eta Eskiroz behartzen duen, horrek Rekalderi aurrean abaguneak emango baitizkio, eta badakigu Rekaldek aurrean aukera duenean zenolako pilotaria den, eta bestetik berriz aurrean Amiano ere saiatuko da, ezker bolearen bitartez eta jokoan hasten, atzean teorian Bikuña gehiago baita kolpez, baina ikusiko dugu zer gertatzen den, hala ere nik Rekalde eta Bikuña ikusten ditut favorito. Bilboko Deportibo pilotalekuan, Dario eta Loza, Zubizarreta eta Arangurenen aurka izango dira, hemen Zubizarreta eta Aranguren ikusten ditut favorito, aurrekoan askoz ere maila hobea eman zuten, eta nik uste batez ere Aitor Arangurenen konfiantzarako joan den asteko norgehiagoka atano 3. Funtsezkoa izan zela, Senar eta Ugartemendiari irabazi baitzieten. Eta beno, atzean bi atzelariak ez dira, jotzaileak esango dugu, Aranguren airez eta baliabide gehiago dituena, eta horrek behar bada abantaila eman diezaioke, baina aurrean Dariok bizi mugitzen badu, iraitz fin dabil erasoa, baina defentsan apur bat gehiago kostatzen ari zaio, eta beno, Dariok aurrean ritmoa ezartzen badu, horre Zubizaretak zail izango du, baina Lozak pilotak entzen ezpadio hor iraitz bihurria da, deabrua, eta Dariori min egin diezaioke. Beraz, Zubizarreta eta Aranguren favorito. Bihar Iruñako Nafarroa arenan, Salaberria eta Gaskue, Senar eta Ugartemendiaren aurka, beno, Senarrek eta Ugartemendia joan den astean azkenerako galdu egin zuten, lan handia egin eta gero Donostiako atano 3. Baina bihar beste partida bat izango dute. Gorka Ugartemendiak hasiera ona eman zion txapelketari, baina aurreko bi partidetan zenbait unetan sufritzen ikusi dugu dezente, batez ere Lizarra, baina aurreko astean ere atanon, beno, ez zuen bere arratsik erosoena izan, horren ondorioz Ugartemendia nagusitzen ezpada ere aurrean Senarrek apenas dauzka baguneak, eta Salaberriak eta Gaskuek berriz aurrekoan irudi txukuna eman zuten, Gaskue ikusten ari gara pixkanaka freskoa ari dela itzultzen, eta Gaskue fresko dagoenean zaila da honi aurre egitea. Salaberriak ondorioz ez du hain besterainoko itolarrian jokatu behar, eta aurrean ere abaguneak izaten ari da Goizuetako aurrelaria, baina hemen Salaberria eta Gaskue ikusten ditute favorito, iruditzen zait atzetik
Andonik gehien bat dominatu dezakeela, eta gero aurrean Salaberriak Senarri mine egin diezaioke, baina baita Senarrek Salaberriari ere. Beraz, partida berdindua, baina Salaberria eta Gaskuen aldeko joeratxoarekin esango dugu. Eta igandean Peña Salaberri Murua Gabirondo, aurrekoan Arkaiz Gabirondok bikiekin arazoak izan zituen, etzen lehen aldia izan, aurreko batean aipatu genuen, lehengo udan beran ere lehen partida jokatzen ari zela karranpa horiek nabaritu zituela eta larri amaitu zuen partida. Eta beno, bihar beste partida bat, Murua eta Gabirondok aurreko egunera arte partida guztia irabazita zituzten, aurrekoan galdu zuten lehena. Beno, Peña eta Salaberri aldiz beti gora datoz nabarmen, aurrekoan Tolosan emandako irudia Salaberriren sustoa salbu ona izan zen, oso ona ere, baina egia da nik uste Peña eta Salaberri bikoteak beste pauso bat aurrera eman dezakeela, eta maiabian emango duela, atzean Salaberri teorian Gabirondorekin parean beharko luke indarrez, eta aurrean Peñak hori baliatu lezake, Muruari abiadurarekin jokatuz, eta horregatik Peña eta Salaberri favorito. Hauxe beraz, uste duguna ikusiko dugu, zer gertatzen den gogoratu gaur gauean, Dariok eta Lozak Zubizarreta eta Arangurenen aurka Bilboko Deportibon jokatuko duten norgehiagokaren analisia ingo dugula.